Beno, tutorial honetan zenbaki baten deskonposaketa zenbaki lehenetan nola egiten den ikusiko dugu. Berez, iaz azaldu nuenez, enuen aurten ere berriro azaldu nahi, baina, errepaso moduan azaltzea pentsatuet. Bai? Hasteko, zertarako erabiltzen da deskonposaketa, bai? Zenbaki baten deskonposaketa. Edo faktorizazioa ere deitzen diogu, bale? Deskonposaketa edo faktorizazioa entzuten duzunean gauza bera da. Erabiltzen dugu ondoren ikusiko dugun MKT eta ZKH kalkulatzeko. Hau ere, iaz landu genuen, bai? Orduan, zenbaki bat biderkagai lehenetan deskonposatzeko, faktorizazioa deitzen dioguna, bai? Biderkagai lehenekin zatitu behar dugu. Bai, hasiko gara, ematen diguten zenbakia, lehenengo birekin beste aldiz zatitzen. Gero, 3rekin. Ondoren, 5ekin. Horrela, zatiduran bat lortu arte. Bai, orduan, zenbaki lehenekin zatitu behar dugunez, ondo legoke, beste bideo baten esan izuen bezala, zenbaki lehenen zerrendatxo hau, bai, ikastea, bai, bestela praktikarekin joango zarete ikasten, bai, zenbaki lehenak ziren, bakarrik bere buruarekin eta bat zenbakiarekin zatitu daitezkenak, bai, ez daukate beste zatitzailerik, bai, 7 adibidez, bakarrik zatitu daiteke bere buruarekin eta batekin, 23 bai, ez dauka beste zatitzailerik bere burua eta bat, bale, orduan, zenbaki lehenak erabili behar ditugunez, gure zenbakiak deskonposatzeko, hemen dagoen zerrendatxo hau, zenbaki lehenen zerrenda, ikastea gomendatzen dizuet. Bale, eta nola egiten da deskonposaketa? Adibidetxo bat ikusiko dugu. 782-ren faktorizazioa nola egiten den ikusiko dugu. Gogoratzen zareten moduan, jartzen genuen ematen diguten zenbakia, eta gero lerro vertikal bat aldamenean, bai? Eta, hasten ginen, zatitzen zenbaki lehenekin, bai? Txikienetik handienera, bai? Hasiko gara orduan, 2rekin aberalden. 2rekin alda zatitu 782? Bai, zergaitik? Bikoitia delako, eta badakigu bikoitia diren zenbakiak, zatigarritasun irizpideengatik, jada ikasi beharko genituzkenak, 2rekin zatitu daitezke. Beraz, 782, zati 2 egingo nuke, eta ateratzen zaidana, bai, kasu honetan, ateratzen zaidana, 386 jarriko nuke azpian. Hurrengo hau zatitu daiteke 2rekin? Ze frogatu behar dugu, txikitik handira, albezain beste aldiz, bai? Orduan, bai ere, bikoitia denez, zati 2 egin dezakegu, 386 zati 2 honek ematen digu, 188. Hau ere, bikoitia denez, berriro, zati 2 egin dezakegu, 188 zati 2, honek ematen digu, 89. 89 zatitu daiteke 2rekin? Ez, bakoitia da, beraz, ikusiko dugu hurrengoarekin. 3rekin zatitu daiteke? 3rekin zatigarri izateko goratzen zarete irizpidez? Zenbakien o zifren baturak eman bar digu 3rekin zatigarriaren zenbaki bat. Orduan, 9 gehi 9, zifren batura da 18. 18 zatitu daiteke 3rekin? Bai, 18 zati 3, 6 ematen du. Beraz, 89 ere, 3rekin zatigarria denez, zati 3 egingo dugu. Eta 89 zati 3, honek ematen digu 33. Hau 3rekin zatitu daiteke? Bai, zifren batura 3 gehi 3, 6 da, 6 zati 3 egin daitekenez, 33 ere, zati 3 egin daiteke. Eta 33 zati 3 egin da, honek ematen digu 11. 11 zatitu daiteke 3rekin? Bat gehi bat 2, ez. Eta gainera fijatzen bagara, edo zenbaki lehenak ikasi baditugu, konturatuko ginateke 11 zenbaki lehena dela, eta orduan badakigu bakarrik bere buruarekin zatitu daitekela. Beraz, 11 zati 11 egingo genuke, eta honek ematen digu bat. Bai, behin zatiduran bat daukagunean, ez dugu jarraitu behar. Hemen daukagu gure zenbakia deskonposatuta edo faktorizatuta. Bai? Eta nola adieraziko genuke? 782 zenbakia izango litzateke 2. Zenbat aldiz agertzen da? 2, 3 aldiz, beraz, 2 ber, 3. 3 zenbat aldiz agertzen da? 2 aldiz, beraz, 3 ber, 2. Eta 11 behin agertzen da. Guzti hauek biderkatuta, konprobatu dezakegu kalkulagailuarekin, eman beharko liguke 782 ondo egin ezkero, noski. Bai?
2/3, 2/2 2/11 egiten badugu, 792 emango liguke. Hau litzateke 792 deskonposatzeko modua, bai? Hau, hemen erdiko hau askotan egingo dugu, eta erabiliko dugu MKT eta ZKH kalkulatzeko aurrerago ikusiko dugun moduan. Beno, hauze errepaso moduan.